Gaueko 10:27 norgehiagoka handia jokatuko du bihar Realak, Santiago Bernabeun Real Madrilen aurka jokatuko baitu lehen mailako lehen jardunaldiko norgehiagoka gogoratuko dugu munduko txapelketako jokalariren bat gutxienez ez zuten taldeek zilegi izan zutela, lehen jardunaldi hori ez datetan jokatzea, horren ondorioz ostiralean kolpea jaso ondoren bihar egin beharko dio aurre Realak erronka zailari Real Madrilen aurka, eta denboraldi honetan ohitura izaten ari den moduan, bi entrenatzaileen prentsaurrekoak errepasatuko ditugu, bai Jose Mourinhorenak Real Madrilen aldetik, eta baita Rino Matarazzorenak ere Realaren aldetik gogoratuko dugu, batetik Real Madrilek azken atxean Carlos Espiren gol bati esker 1-2 irabazi ziola Espainoli, eta Realak berriz 1-0 galdu zuen Betisen aurka Kartujan. Beraz, bi taldeak dinamika ezberdinetan iritsi dira, Reala premia handiagoan, baina Real Madrilentzat norgehiagoka bakoitza da premiazkoa, beti irabaztea baitu xede talde merengeak, eta bihar ere horretan saiatuko da Jose Mourinhok zuzendutako taldea. Jose Mourinho 13 urteren ondoren itzuli da Real Madrilera, tarte horretan besteak beste Manchester Uniteden, Tottenhamen, Chelsean, Fenerbahcen, Benfican, Erroman hainbat taldetan ibili den entrenatzailea izan da Mourinho, baina Jose Mourinhok zerbait izan badu bere historian zehar eta zigilu bat utzi badu entrenatzaile ona izateaz gain noski, prentsaurrekoetan esaten dituen gauza mamitsuak izaten dira. Eta gaurkoan ere izan da halakorik, horrekin hasiko gara. Lehenik eta behin Bernabeura itzuliko da Jose Mourinho, Real Madrileko entrenatzaile bezala, gogoratu behar baita joan den denboraldian txapeldunen ligan Benficako entrenatzaile bezala ere bertan izan zela, eta hori galdetu diotenean hauxe erantzun du Portugalgo entrenatzaileak 3 puntuak beti funtsezkoak direla, baita galtzen direnak ere, Reala talde errespetagarria dela, Realari ere loreak bota dizkio Jose Mourinhok, eta horixe talde errespetagarria dela Reala, identitatea eta kalitate altuko jokalariak dituela, norgehiagoka zaila izango dela, eta zaleen inguruan ere hitz egin du, esan du Espainolen zelaian, Espainoleko zaleek ikusi zuela taldea babestu zutela, eta bihar Bernabeun ere halako zer edo zer espero duela. Taldeak norgehiagoka irabazteko gosea edukitzea nahi du, eta lasaitasuna nahi du taldearentzat norgehiagoka zail baten aurrean. Kazetari batek taldea bat formulako auto bat nola izango litzakeen irudikatzeko eskatu dio Jose Mourinhori, eta lehenik eta behin Espainoli eman nahi izan dio meritua, esan du Espainolek norgehiagoka ona jokatu zuela eta horregatik jarri zizkiotela gauzak zail. Munduko txapelketako jokalaririk gabe jokatu zuen Espainolek, eta horren ondorioz intentsitate altuagoarekin jokatu zutela aipatu du, baina horren arrazoiketa ere egin du, esan du entrenatzeko, lagunarteko norgehiagoka jokatzeko eta beta izan dutela Espainolekoek, Real Madrilek ez hainbeste, eta horregatik ere hori nabaritu zela norgehiagokan zehar. Jude Bellingham gehiago utziko zukeen zelaian, baina zintzuen jokatu zuena baino gehiago jokatu, denborak dira, munduko txapelketa exigente batetik itzuli da Ingalaterrako jokalaria gainera, beretzat jokatzea da garrantzitsuena, asko jokatu eta gutxi jokatzen dituzten jokalariak egon behar dira, Kukurelak minutuak behar ditu, eta datu zientifikoak aztertuz eta jokalariekin hitz egin da, bi kontu horiek batuta erabaki beharko du norekin jokatu. Galdetu diote baita ere, nola hartuko zaitu Bernabeu, nola nahi duzu Bernabeu zu hartzea? Eta Jose Mourinho bere estilo zuzenean esan du ez duela, modu berezian
agurtzea nahi, baizik eta jendeak jokalariak orain arte erakusten eta transmititzen ari diren konpromezu hori baloratzea nahi duela, bere ustez, bera ez da garrantzitsuena, emozioak kontrolatzeko gai izango dela badaki, eta normaltasunez jokatu, hau da, 3 puntu gehiago izango dira jokoan, baina irabaztea du noski xede eta taldeak ere zerbait gehiago sentitzea nahi du. Vinicius eta Lamin eta Vinicius ligako bi izar, eta hauen inguruan ere galdetu die, kasu honetan epaileen trataeraren inguruan. Esan du, joan den denboraldian, ez zituela asko jarraitu Barcelona eta Real Madrilen denboraldiak, Benficako entrenatzailea baitzen eta Jose Mourinho badakigu, entrenatzaile den leku horretan egoten fokatuta, eta beraz Portugalgo liga jarraitzea egokitu zitzaion, baina orain arte ikusi duenaren arabera ikusten ari dela Viniciusi egurra ematen diotela, eta aurkariak ikusten badu gainera gehiago egurtuko duela. Horregatik ez zaio tratatzeko modua gustatzen, epailea bere ustez ongi aritu zen, eta hemen egin duen ñabardura normalean epaileekin kritikoa izaten da Jose Mourinho, argazkiren bat edo beste badu epaileari autoan, parkinean epailearen auto ondoan itxaroten, baina kasu honetan esan du epaileengan konfiantza dutela, egia dela partida ostean eta behin ikusita badaudela gustatzen ez zaizkion erabakiak, eta Negreiraren kontua berak aipatu du, ez diote galdetu, jada ahaztua duela. Viniciusekin hitz egitearen inguruan, esan du irain normalak kontrolatu ditzakeela, baldin eta arrazistak edo homofoboak ez badira behintzat, eta jokoan juezaren erabakia, jueza hitza aipatu du, ondoren saiatu da, Real Madrideko prentsa arduraduna arbitro, gazteleraz ari baitziren arbitro hitza zuzentzera, baina ez, Mourinho esan du, jueza baita justizia egiten duena, eta horregatik jokoan justizia egiterako orduan hori juezaren erabakia dela. Esan du, bere nortasunarekin halako ostikadak emango balizkiote, minutu batera ziur aski txartel gorria aterako zioketela, epaileak kontrolatu behar duela hori, eta aurkarien zelaietako portaera ere aldatu daitekela. Galdetu dio kazetari batek, klubeko jendeak esan omen dio lasaiago dabilela Mourinho, lasaiago, eta esan dio kontaktuak dauzkak inguru hauetan, eta bai, izango ditu kazetari horrek, horren inguruan lasaiago sentitzen dela esan du, emozioak hobeto kontrolatzen dituela, horregatik zailtasunei aurre egin behar diela, oraindik ez direla heldu, ez duela alferkeriarik ikusi orain arte, jokalariek jarrera ona erakutsi dutela, eta oraindik ere ez direla alferkeriak heldu alegia, eta jokalaria eta klubeko jendea bere nortasunetik babesten ari direla, eta gustura dagoela orain arte. Merkatua oraindik ez da amaitu, eta entrenatzaile guztiei noski fitxaketen inguruan ere galdetzen ari zaizkie, Mourinho ez da hortik salbu izan. Taldea berak esan du beregatik itxita dagoela, merkatua hala ere oraindik zabalik dagoela badaki, ezin da jakin sekula jokalari batek joan nahiko ote duen ala ez, jendea taldean ongi ikusten duela, baina beti gertatu daitekela irteeraren bat, eskaintzak ere heldu daitezkela, eskaerarik ez, beregatik taldea jada itxita dagoela, eta norbaitek jarraitu nahi ez duela esango balu, bera triste izango litzakeela, talde hau eduki nahi baitu. Bellingham, Vinicius eta Mbappé nola lotu ere galdetu diote, eta esan du zailena dela jokalari onak ez daudenean egitea, baina Real Madrilen kasuan jokalari guztiak onak direla. Gertatu izan zaio beste talde batzuetan, halako horik, hau da, puntako jokalari hori edo erreferentzia hori ezin aurkitzea, eta puntu zailena edo
jartzen den zelaian jartzen den marrazki hori aurkariek ez ulertu eta ez interpretatzea, eta beregatik hiru jokalari hauek berdegunean ikusi nahiko lituzke batera. Fede Valverderen inguruan ere galdetu diote non kokatuko luke. Halabeharrez, iraganean eskuin aldetik jokatu zuela esan du, hala ere berak nahiago duela zelai erdian eta zelai erdiko jokalaria dela, ikusi beharko dela norekin jokatzen duen, hau da, bere postuan finko mantentzen den jokalari batekin, ala mugikortasun gehiago duen jokalari batekin, futbolean galtzen ari omen da, postuen afera, eta hegaleko jokalariek postuan hitzak esate baterako, Trent Alexander-Arnolden eredua jarri du nola tarteka barnekaldetik sartzen den Ingalaterrako jokalaria. Carlos Espiren postuak Mbappe askeago utzi zuela esan diote espainolen aurka, eta ea biak hasieratik jokatu dezaketen, eta esan du Mourinhok, zergatik ez, hori gertatu daitekeela. Mbappek izar gisa baloiak hartu eta buruzburukoak sortu behar dituela eta Espi hor garrantzitsua izan daitekeela, eta Espiren altuerako, 85 neurtzen baitu Carlos Espik, Espiren altuerako jokalari batek Trentekin konexio ona izan dezakeela esan du, Trentek sekulako erdiraketak ezartzen baititu. Txuameniren inguruan ere galdetu diote barkatu, munduko kopan sufritu egin duela esan du, sufritzea normala dela, opor garaia ez dela nahikoa izan beretzat, eta jarraitu zezakeela lanean, baina hasiera sufritzen hastea ez dela beharrezkoa, eta euneko ez dagoen arte, ez dela taldera itzuliko ere aipatu du. 4 norgehiagoka jokatu beharko ditu 12 egunetan, eta galdetu diotea hori beretzat justua ote den, ligari eskertu egin dio, zentzuarekin jokatu omen dute norgehiagoka hau, kasu honetan lehen jardunaldiko norgehiagoka hau astebete atzeratzen, munduko kopako inork ez du jokatu, eta 3 norgehiagoka astean jokatu beharko dituztela hori barneratua dauka, eta horretarako aldaketak egin behar direla. Enriken inguruan ere galdetu diote, Real zaleak, zalantzari baldin bazegoen Enrik etorriko ote zen ala ez, Mourinhok erabat itxi batea Enriken irteera posible bati. Ez daukala arazo zehatzik esan du, lesio aldetik, zaindu beharra daukala, gustatzen zaion jokalaria da, talde asko eskatu dute utzita joateko, eta Mourinho esan du, ez utzita eta ez salduta, talentua duen jokalaria dela aipatu du, eta ziur aski ez dela helduko Antxelotiren lehen deialdira. Hauetxek beraz, Jose Mourinhok esandako hitzak, Rino Matarazzoren prentxaurrekoa azkarra izan da, benetan, 8 minutu iraunditu soilik YouTubeko bideoak, beraz azkarra izan da, eta lehenik eta behin Barreneren inguruan galdetu diote, esan du, taldea ongi eta prest dagoela, biharko gogoz dago Rino Matarazzo, Barrenetxea ongi ari dela, gaur entrenatu duela eta jokatzeko moduan izango dela. Hor, deialdian 25 jokalari sartu ditu, bat kendu beharra dauka, eta esan du oraingo zalantza bat dagoela, ez du zehaztu zen jokalari den, ikusi behar nola garatzen duen, eta ondoren erabakiko dutela. Real Madriden inguruan ere galdetu diote, esan du talde handia dela, beste jokamolde bat duena, intentsitate altuko presioa, eta eurentzat erronka izango dela, ala ere, sinetsita dago irabazi dezaketela. Guedes joan den astean etzen izan, baina esan du jokatzeko prest dagoela, baina ikusi beharko dela zenbat jokatu ahal izango duen. Aldaketak ere egingo dituela esan du, posible dela ondoren 2 egun izango baititu espainolen aurka jokatu arte, baina hala ere taldea lehiatzeko prest dagoela. Aranbururen inguruan ere galdetu diote, esan du gogoz dagoela jokatzeko, borrokatzeko prest, eta aurrekoan egindako norgehiagoka ere goraipatu du. Oiartzabal aurrekoan atera zen Betisen kontra jokatu zituen minutuak, erabakigarria izan zitekeen, naiz eta azkenerako Realak ez zituen abagune hori gauzatu, esan du ez du erantzun, ea jokatzeko dagoen ala ez, aurkariek ez baitu jakitea nahi normala den bezala. Aranburu eta Marin, norgehiagokak eskatzen duenaren arabera, badakizue, Pablo Marinekin ere izan direla zurrumurruak eskuinaldetik jokatu dezaken edo ez, esan du norgehiagokak eskatzen duenaren arabera, sakontasun gehiagoko hegaleko jokalariak edo atzean hobeto aritzen direnak ezarriko dituela zelaian. Erdiko atzelarien inguruan ere galdetu diote zehazki Jon Martinen inguruan. Esan du Jon Martinek ezker zein eskuin jokatu dezakela ongi,
jokalari zehatza dela eta posible dela ezkerretik jokatzea. Gorrotxa etzen lehengo astean izan, bihar ere ez da izango, hala ere esan du pausuz pausu doala, entrenatzen ari dela eta laster ikusteko asmoa duela eta Marinen inguruan ere berriro galdetu diote, gogoratu behar baita joan den astean Kartujan etzela izan, denbora gehiago beharko du errekuperatzeko, prozesua positiboki doala aipatu du eta Zeltaren aurka ikusi beharko dela. Mamadou Sarr, badirudi etorriko den erdiko atzelaria izango dela, 84, 20 urte, Chelsea-dik utzita etorriko litzateke, baina esan du ez zaiola gustatzen ez dauden jokalarien inguruan hitz egitea. Eta Mourinhok ere loreak bota dizkio Realari eta mataratzokarri esan du lehiatzea izango dela Realaren asmo nagusia bihar. Hauxe beraz, hitz egin dute bi entrenatzaileek, dena prest dago ikusiko dugu bihar, ze 11-akorekin irteten diren bi taldeak, epailea Busquets Ferrer izango da, ea zer moduz aritzen den epailea bera ere, eta gure aldetik, gaurkoz besterik ez, gogoratu, bihar analisia izango duzuela, Real Madrid, Reala Santiago Bernabeun gaueko 9:00 aurrera.